Kaixo, Julen Bengoetxea naiz eta nire burua aurkeztu nahi dut. Lehenetsiko ditudan erronka nagusiak hauxe dira. Lehendabizi, garraio publikoa jasangarria eta sare gehiago zabaltzea. Bigarrenik, osasungintza, pediatrak eta oinarrizko arreta mediku gehiago eskatzea. Hirugarrenik, udalerrian bigarren hezkuntza alik eta azkarren esartzea. Lehen hezkuntzako eskolako ordezkarekin, irakasleak eta gurasoekin arian egon. Beste arlo batzuk ahaztu gabe, hala nola, berdintasuna, euskara, kirola, adinekoak eta bar, implikatuko naiz. Eskerrik asko. Bota Elkarrekin Podemos.